izan. Jarraian ikusiko dugu Leon Albeniz Iruntzi berri, harria bosgarren ari aizkoran erakusten. Kanpotik hitz egitea erraza da, ordea. Ederki nazkatu zuen Leonek Xavier gizajoa. Re, Xavier. Ba, Xavier, bitik. Ia ba, neuk emango izu eta xera. Ba, pita, iepa. Eutxi. Ez, zalapartak egin. Ez txegola bostaik, eh? Zana, haitu, eh? Hemen txerdi erdi, ebeste bat. Erdi nor, ondo. Erdin goien! Ira! Alako besazuztarrekin, eh, Leon? Ai. Jo, beto, eutzi egin ziok, aurreneko alde dian aldi. Hamezta aldi zesan ezko dut zuen, berba? Esan? Zaman zen lehenu, egin zuen. Kampoti jarruti erriz izto. Eh? Ba, kampoti egin aldi egin, bai, jo, izko.